Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Bueno, Andrea, ongi etorri laugarren atalera, ze moduz? Flipatzen nago, ja lau bat algo desela eta un dio beste lau geratzen diela. Bueno, gaurkoa laugarrena da, aurreko astian egon ginean zuzenian, txosnagunian. Eske nik uste dut horregaitxik ez dutela, edo ez nahi zela mentalizatzen goiezela ja lau, porque bat izan zen... Bai, aurreko asteko izan zen desberdina, ez? Bai, jendia komentatzeko, a ver si metzau jakon, porque nireman flipatzen koloretan, osea, jendia hor guri ikusten... Ez dakit, zela sentidu zinean. Zen denbora guztian esaten urdurinago, eta ez que neuan super urduri. Baina, segaitxik, ez aro itxuta jendean aurrian berbaitxera? Bai, baina, holan, tipo, enbeste jende neri observatzen, ez que gu kontatzen dugu gure bizitzako gauza asko, orduan, zan pixkat, baina, bueno, ondo, eta jendia tortzi ikusten, oza, nerekoa herriakuak. Ja, igual arrareuna zan hori, ez? Oza, egotia publikoa ikusten. Ze normalian hemen egotenga bakarrik, asko jota gonbidatuak oin ikusten darela, edo bestela Peru, baina... Bai, hori, nik uste hori zala, eta gero horrengo gunien behi gauzak zeuskagun orduan zan, como... Bueno, eta bestela zemuz jaixak, itxoine, silentzia ben biotau. Jaixak oroko herrian ondo, batera gonga, eske... Bai, bueno, pixkatxo bat ikusliak jakitzeko, a ber, nire YouTubeko bideoa. Bai, zein duten... Iruditxu jat, esan beharra daukat, iruditxu jat pixkatxo bat motza, ez? Ando, eske ez dakizu, zenba gauzak endu behar zan ditxun, porque... Ez que ezin zan hori publikau, Bueno, baina YouTubek hori ez dauek... Ez da penalizatzen, ez? Ez dau penalizatzen, baina gauza batzuk... Ez baldin bada alkohola eta horako, bueno, agertzen dala gainera. Ba hori, gauzia denbora guztian gendela eraten. Eta ligoteo asko gonda jaixetan? Egonda, hor da. Egonda? Ah, bai. Eta zu? Nik ez? Ah, klaro. Jaixetan oso formal egon naiz. Bai, ze bestela ez. Kompensatzeko. Eta, bueno, base geixau, ja ekainean sartuga? Ja, laster oporrak, lau eta al, eta oporrak. Eta oporrak, benetako oporrak egon behar gala, bilabete ikusi gabe. Osa, azkenengo aste hau izan da, rollo, kristone guraldiona ditzen dugu. Insoportablia. Egon naiz. Ba, ni ondio ez. Eta baina usa? Bai. Osa, ura fresko dago. Urteko lehenengo bainua. Ondartzan, bai. Bueno, ja, ando, dutxa bitxein za. Hombre, baina piztinan egon naiz be bai. Ah, bueno, igerixan? Bai. Hombre, baina hori da bainua. Bueno, baina hui naiz piztina. Vale, venga, te lo compro. Eta ziplan daukazu udarako? Udarako, ustaia bukaeran kanpora noia. Nora? Ustu bukaerar arte. Inkesta bat ingo dago gero. Ez, Afrikara noia. Zerri aldetara? Ikusiko dugu, zerri aldetara. Que fuerte, zekarri bestazu Afrikatik bai galtzerdixak. Topatzen baldin baitut galtzerdi batzu. Superpolitxak, edo koletero bat. Koletero bat zetako. Ba, erabiltzeko? Ez, galtzetinak nik uste dut geixau. Venga, vale. Baina politxako lan, biztu osuak. Bai, ze animali bat ez dut ekarri bihar. Palo, oza, zeitzen dut. Bueno, aparte, ilegala dala, zeitzen dut nik animali batekin ere txian. Afrikako animali batekin hilitzen da. Ez dakit, baina gaur, nik uste dut animalixak mai gainean eukiko ditu. Aparte llama hau, baina... Eta, bueno, azkenengo gunetan ze gertau da, komentau pixkatxo bat... Bueno, kartzo gauza asko. Gaurko lerroburuak. Alde batetik, kultura arluan edo, ezekizun, Iruñan, txistulari bandan, lehenengo aldiz emakume bat parte hartuko da bela, 1942tik danak izona zielako. Eske me parece... 1942tik? Bai, sorreratik. Ostra. Eta lehenengo aldiz emakume bat txistua jotzen. Bai. Eta dago, super posik dago. Hombre, normala. Una maja. Lehenengo izan da. Elkarsketak ikusitxu, eta majisimat. Gero Kirola. Aquí, eske... Kirola? Bueno, ez da Kirola da, baina ez da Kirola normalian bukaran ekartzen da. Ba, nik ez, porque eske... Venga, kontau, Kirola. Osea, gauzia da, Paris Saint-Germainek irabazia da bela, bigarnez, txapeldunen liga. Bueno, pues eske kriston aliau da, Parisen. Bueno, bai, txapeldunen liga, se dice, euskeraz. Arsenalen kontra. Eta kriston movida gondo, osea, hildako pertsona bat, 219 zauritu, eta 780 etxilotu. Osea, normala petzatzen gatu hori futbol partida baten gaitxik. Eske ja hori ez da futbola, eske ja kentzen jatzu... Ba, eske zuritan ere gustatzen gaunakin futbola maiti... Ba, horregaitxik garri, eta albiste hau kritikatzeko. Eske ez dut ulertzen ondiokan futbolak mobitzen da ben mogimendu guzti hori... Fanatismo guzti hori... Nire ustez hori ja nire zula mobidia. Gero bezalde batetik, klaro, eske jende hori nun baitzen hartatu ja zemen, orduan, kartzen dut, aurrekoan zu komentau zinun medikuen greba hori... Bai, jarraitzen da bela, eta elkartu dia Espainiako Osasun Ministerioakin, uste dut dala, bai. Akordi batera heltzeko langatazka hori konpontze aldera, eta ez badia heltzen akordi batera, berriz begerre baingo da bekainak 15 emeretzira. Zige, ikusiko egun hauetan, ze pasatzen dan. Greban, orduan, ez dut uste nik akordi batera alduko dianik, Ez daki banik. Itxura guzti hauka.
beste alde batetik, feminismoan, horeretako gure majada lagunan herrixan, Xenperlar bertso eskolako irakasle bat salatu dabe, erasuak gauzatzia egotzita. Eta, bueno, ez da lehenengo aldixa, eski hori da flipatzen dutela nik. Osa, ez da lehenengo aldixa, eta barne protokolua jarri zuen martxan. Ez que horregon da gero aparte beste movida bat. Claro. Kukai dantzataldeko honekin. Berdina. Maiakin. Jon Maiakin. Osa, hori, dagoela asuntu haulan. Eta eskenengo albiste bestiela, esan dozu onda hartzan egon zala, oin ekaina hasieratik Bizkaian eta Donostin eta Zarautzen, ondartza denbora aldixa hasi da, ekainetik aurrera orduan. Diokan ez darez orosliak, Baiet ontxe ekaina hasieratik. Baiet, baiet irakurri dutela, eta dutxak bai, importantia. Bueno, aurrekoan dutxak behintzat baseren eskerrak, baina sorosleik ondiokan ez. Ni pentsatzen eban, ekaina erdi bukaerar arte. Hori gainontzeko lekuetan, baina hauetan ja. Azke, horrek nahi hau esan, aparkatzeko zai haua... Osa, eskertzen dala. Hombre, klaro. Egotia, behintzat sorosle batzuk. Horrek nahi hau esan, lehen ojo miazala ondartzar eta gaixu pago biozula parkina gaitxik. Bueno, a ber, toki guztietan dago, ota, gaur egun. Baina bereziki ondartzan bentzatzen supergaristisa dala, Bai. Eta gero ustela mobidun biozu, eta ez dago aparkamientua, eta jendia lagatzau kotxia botata, eta bueno. Bueno, eske gainera Zarautzen izaten da bastante aparkatzeko zaila. Gero kondo kuskue. Zu normalien ora juteza ondartzara? Gu normalien jutenga Saturraran ira. Ja, gu bai. Saturraran edo bestela deba, baina debara geixau salvajera. Bai, eske baina deban ezin aparka, orduan. Ba jutenga Saturraran. Somaixara, noizian behin. Gu ez. Eta bestela ondarrura. Oso, Andrea, nik ustot ja indogula pixkautxo bat laburpena, eta ordua dala gaurko gonbidatuak ezagutzeko. Aurreko egunian esan ginoan bi gonbidatukiko dugula gaur, orduan... Ez da lehenengo aldixa, azken aldixan bastante, bai. Lehenengo denboraldi bukaera hasi ginean, zukenakin, eta... Ikun ez txukiz. Orduan aurrera gaurko sartagaia. Sartagaia. Bueno, zuek gaur gurekin dauzkou Alain Pérez eta Ibon Fernández. Bueno, claro, hombre, anima onbia da. Bueno, bizate gazteako izatariak gu saiokuak, komunikatzaileak, bata Ordiziarra eta bestia Zarauztarra, eta, nik euskatemen bidu da egon izelako investigatzen. Zuk parti ematen zinun? Parti? Klases particulares. Nik ematen ditun, bueno, garai baten euskarako klaseak Madrilen. Madrilen, bez, eske ikusinan da, en plan, superrarua da, ze euskera ematen dau, baina erderaz dago idatzita, orduan ez nuen ulertzen. Claro, egon nintzen garai baten, ez dakizan, 2015 dolako zerbait, klase partikularrak ematen dituna. Ke fuerte. Baina egon nintzen igual urte bete, eta denak ziren Madrildarrak, baino familia zutenak Euskal Herrin, eta nahi zuten ikasi zerbait Euskal Herria etortzen zieneako. Igual, lehen guzun bat, edo behin aitona monak ziela Euskal Herrikok bat zan, Madrileko, baino aitona monak Elorriokok zien. Eta etortzen zan bakoitzen, nahi zuen zerbait esan euskeraz, eta manizkien klaseko horreatik. Eta batez ere, flipatu nun horrekin, Madrilen daulako jende asko, Euskal sustraiakin, eta interesa dutenak euskera ikasteko. Piskat, Eta badaukazu harremana erekin? Harremana zerrekin? Erekin, oza... Ez. Bueno, baten bat bai, erdi laguna zan, baina orokorren ez. Zien klase, etorri, gaina etxea etortzen zien, eta klase ematen nien, eta baina ez die lagunak. Eta gero, entera honei zuke bai, Bilboko denda baten, saioren bat edo zehose, eventoren bat aurkeztu izan dozula. Bilboko denda baten evento bat aurkeztu, baina oroar evento bat... Osea, behin baino gehi xautan. Musika, liburuak bai dare, eski dago danetik. Hilduzu, F zazten da, nak bukatzen da. Hor! Bai, baina, izan, gaztean hasi nintzanen lanen, denda bizek urtetan, zion, elkarlan moduko bat, F-nak dendekin. Bale. Horuan, juten ginean ara, nita teknikari bat, eta zan, hango artista horri aurkezpena egitea, eta aldi beren galdera batzuk egitea. Eta pasazian, artista ezberdin piloa, Cristina Rosenbinge, Russian Red, gara hartako We Are Standard, Betusta Morla, pilo bat zian, da orduan hauek hasten aizian musika munduan, eta niguten nintzen, hango ekitaldia aurkeztea, eta aldi beren hori irratian ematen zan. Orduan zan presioa, antzautela, in situ, hango publikoakin, baina era beren
milaka lagunak entzutzen zituzten. Ke fuerte, ke guai. Flipatzen nahi nahi, zinbezue, superikerketa ona. Osea, niko jenekin ibonen ingurun, eta beak ez da nire euskerako irakasle faceta. Deep weba, ze puntu tanto patu dezuena. Supererrez bilau dut. Bai, LinkedIn. Andrea chat GPT igaldetze. De hecho, zanegan, hau fijo dagoela super publiko. Osea, tipo zanegan... Ere bizitzia ja publikoa da, egin handi baten, zehoz egongo da, ez dugu no komenta. Imaginatu nintzela gogoratzen, euskarako irakasle izan nintzela. Nikenekin, eta alainekin lanen, ez da urte, eta datu hau ointxe jakende zartadia. Ez que, esklusibaz. Gauza esan dezaket, lehen esan dezue zarautzen aparkatzea zaila ala. Bai. Arrasateko kasua, ojo. Bai, egixada. Astelen baten etorri, astelenen grabatzen. Esan daik, ze hor dutan, etorri gea, zitatuta, goizeko 10 astelen baten, jakinda gero guk programa daukeula, eta hau, uste, honek txalo bat merezi du. Bai. Aparkatzeko egoiliarrak eta ota arrasaten, zuek kritikatu zarauz, baina arrasate ere, baina oso altuak dago, beste urte, Ez, baina ota doanik da, orduan, konpensa bitxen dauk. Engainatzen du horrek ez da. Odanik pare bat ordu, gero ja horrein den bia da. Baina bergaran beha aparkatzeko asuntua dago supertxungo. Bai, eta bergaran behota dago. Bai. Ba, bueno, ondartzak bai ez da. Bai, ondartzak ez, momentu. Hori zen superrona. Bueno, pizkatxo bat, ezagutzeko gonbidatuak normalian itxen jau galdera bat dala zela definitzen dozuen zuen burua hitz batekin. Baina gaur ingo duguna da trukia. Ingo dugu, bakoitzak zango bestia zela definitzen dozuen hitz batekin. Zein edo guazi. Hitz bat oso zaila da, ez? Hitz bakar bat, ibon definitzeko. Bai. Nik esango nuke gauza askon arten, baino dala profesionala. Ze politxa, Mira, tu. Ibon da, nik ez dutzeten pertsonei profesionalena. Vale. Geratu da, ja. Aberroin zezaten dozun. Ba, hitz bakarra izan behar du, esaldi batek balio du. Hitz bat. Ba, esaldi bat esangoet. Alain da niretzat, nire komedia mailan gertuen daun pertsona. Hau da, daukaun umore kodea gertuen daukadan pertsona. Osea, kodigo hortan osan dulertzen geha, bakit beak zerekin ingoen parre, ustet beak lanik zerekin ingoten parre, ustet hor oso gertu baduela, eta horrek asko batzen gaitula. Bere oso profesionala da, duai gabe. Pertsona oso nada. Baina, komediana, usted, asko ipatu gure artean, baina praktikan jartzen daulako, baina usted badala gu asko hartuatzen gaitun gauza bat. Baita entrenatu deu urtentan zehar, segia da, damazkigula urte pila bat elkarrekin lanen, baina egia da baita humore oso antzeko daukula, eta horri esker, nik uste iten deula, iten deun saioa. Irratin. Zemate urte zoia este batera lanian? Ni behori galdetu. Mesopotamia. Ez dakizu. Ez urte piloa, baina... Behatzi urte. 2018-tik. Behatzi? 2018-tik. Ostra, bizitza bat. Egunero 8 ordu elkarrekin. Bazkaltzen dugu elkarrekin. Redakzioan elkarrekin. Dana. Saioa 3 orduko egunero zuzenen elkarrekin. Elkarra aguantatzen, elkarren zuten. Hau da, bikotaremana baino gauza sendoa eta fuertegoa. Eta zaten duzue, lania, que lanetik kanpo beti zarete batera, edo askotan, osea... Askotan noten geha, baina egia da baita saiatzen gehala, izu bakoitzak bere espazio okitzen, eta lanen baita, esanet, erredakzion gaudenen, askotan iristen geha, ni jartzen naiz nire lanakin, ibon bere lanakin, ze gero badakigu, 3 ordu pasabar ditugula, elkarrekin hitzeiten, orduan, nik uste denborakin baita lortu deula, errespetatzea bakoitzak bere espazioi, ze bestela, ezinezkoa da, ordu pila da, die. Eta algoritmo iguala daukau, zaretakoa, orduan, hau ez dut kontatu zuri baina askotan bialtzizkiazu nahi link batzuk eta ikuste dauzkat eta itet lehenengo alde izan gortzen zela. Bakizu nik berdinite dutela, ez? Neri Andreakin gertatu izan jarri, Baina erakotan zezatezu, ikusita daukat ala rollo sekizio. Ez nien plan, se pase ondo. Eta gero, aurrekoan bialdu nutzen dut, ikusita nukan, baina, bueno, ja gordetzen dugu rengo baterak. Karo, eske bestela zate maldin bajat, ikusita daukat bat. Rollo motzen diozu. Nik itetena da dosifikatu, noiz behin kebuen izatio, ja, ikusi baina beste baten jasatio, ja, eta jazta. Qué bueno. Esku batzuk latxalokin. Ona! Me encanta sticker hori olegatzia. Zein da hori? O sea, stickerra. O sea, bueno, sticker. Emojia. Ez naztu. Stickerrak eta emoji. Baina eskidare bai, stickerrak emoji xenak. Orduan ja un mix. Baita, bai. Horrek egaten beste guztat. Eta bueno, zuek irratixan nitxo zuela lan, eta musika gainera gaztea dela, ez? Musikara dedikautako irrati bat. Zea bestikin identifikatzen zate, edo zea besti da zuentzat
esatu zuena, abesti hau da asko gustatzen jatela, edo nera abestixa. Ikusi mendizalea. Horrezalek, baina ez da, bat inglés, ez que, fijo. Ez da, beira, basango izut euskerazko bat. Venga. Aurrekon Donosti nintzen egia auzon, eta zion erromeri talde bat, eta nola da kanta hau. Anje dualde... No, na, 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 jauzika. Bai. Zakzela hitzen da, baina... Gogoaren baitan. Gogoaren baitan. Ba, hoxe esango dizuet. Melodia da superepikoa, eta hori abestu zutenen erromeri taldeko, esan beste dimintxaten sartu nintzen, haseke kanta hori. Nien ez definitzen ez da kanta batekin. Gaztean damazkit urte pila bat, musika pila bat jartzen dugu, eta hainbeste entzut ditugu kantak, beti bukatzetela nahiko aspertuta kanta guztita. Zorru nire dauzket garaiak. Garai baten kanta batek definitzen hau, baina nire bai aldatzen noan bezala, guztoka aldatzen zaizkit. Orduan, zinez definitu kanta batekin. Zene, daude kanta asko esatetena. Ostra, kanta hau duela 10 urte zenbat entzunun garai bat konkretu baten, baino oaintxe bertan aipatzea, oain dela 10 urteko kanta bat, ez da oso... Ez dakit, nire dauzket kantak. Esan dizket kanta asko, garai ezberdinetan, baino oaintxe bertan kanta bat nire bizitza definitzeko. Gero abesti bat bebai, entzuten dozunean eramaten dotzula momentu horretara, edo garai horretara, edo bizitako... Eta usaimenak, abestia lotzea usaimen batekin, edo hori leku batekin, uste hori sinestesia dela, zentzumenak nahazte. Hori pertsona batzuek pairatze dute, behaien izaran parte dalako, baina ni uste sinestesiatik enagola oso urrun, gai naiz olako gauzak nahazteko. Ontxe akordau naiz, hori esanin behin gaztean, eta, tipo, ez dakit oso ondo zela esan, baina bialtzen ziren gero txokolatiek pertsona horren etxera. Txokolatiak pertsona horren etxera. Deitzen zean pertsona batek eta asmatu zean zeo kanturen batekin eta usaimenakin edo goztak eta bihaltzen jakon txokolatiak. Hori izango zan dida saion. Bai. Hau ez dugu esan, baina Andrea zuere gazteak hau esan daukazu hemen. Etzea eskutatzen. Ez da eskutatzen. Ez da zure bizitzatik desagerrarazin edezun zerbait. Zure Googleen agertzen da, zure deep weben datu hori bada. Bai, nik uste baiet. Da Trinita Panto. Bai. Ez que momentazos. Eta bueno, Andrea dago itxen, denboraldi honetan superpop test bat zuen zagutuko duzue superpop, aldizkarista. Aurrekoan etorri zian gure zirkuko bigaztetxo, eta zen ezagutzea. Eta orduan, Andreakin gotzue galdera batzuk, eman gotzue bi aukera, A edo B, esate aukeratzen, eta gero horren arabera zuen personalidadia edo zuen... Zelakuak zaten, esango. Guk sinisten dugu hortan, test batek definitzea zure izan. Hori da. Me encanta, eski BuzzFeedek bebai asko indau. Bai. Vale, banera lehenengoakin. WhatsApp talde batian, mezu hau ezabatu da ikusten dozunean, imagina, kuadriako txatian, norbaitek bidaldu hau eta borra bindau. A. Barruko ansiadiak jatin zaitxu, deitxu edo idatzi ditzen dutzazu, mesua borra daben pertsonei jakiteko zeidatzi daben. Edo B. Berdin dotzun nitxuria itzen dozu, baina aurrez aurre ikusten dozunean, indirektamente galdetu itzen dutzazu. B. Nik ze paso iteet. Hombre, claro, baino... Paso iteet, igual dit, ze biali iten, o ze biali bertzia. Bueno, aukeran B esango, baina berez, nik aukeran baita B. Etxea bezala. Benetan. Bai. Bueno, bigarrena. Baina askotan gertatu dike baita izatea liatu indalako. Beste talde batean ez ulako bialdu zerbait, nire askotan pasatzaita. Gero ezabatu eta jende azten da, zer zan hoi, ez dakitze, eta bialtzizue, nola da, sticker hoi... Jesús sabe lo que has escrito. Que peñazo. Jendeak hori tendu ezabatzena, atentziora kartzeko. Du digade, bialtzazu mezua eta ezabatu, zeiza, protagonismoa ez ulako, ez. Nei jarri azu benetan zesan izan nian, dago barkaben eskatu bestela, baina ez borratu hor, atentzio eske. Imaginau, dagola konversazio bat super intensua, en plan, norbait dagoela zehose kontatzen da, errepende norbaitek mesua bidalia, eta borra bindau. Osa, nik a muerte nido jakin. Nik idatzik monotan. Bueno, depende zein dan. Osa, zu azea. Bai, total. Neri bertazta, bai, neri ze. Bigarren akin. Mikroak itzalita arenian gonbidatu batekin, esaten dutzuenian. Nik hau ez dutzuet esan, baina, no sé kuantos, esaten dutzue. Zeitzen duzue, A. Beste kantu bat jartzen duzue, berak esaten da bena ez galtzeko eta jarraitzeko kontatzen. Edo B, tranquil, gurekin seguro dago, en plan, hau ez da mendik irtengo, baina gero, urrengo saioan, indirekta bat botatzen dutzazue. Nik uste A eta B ez biak. Osea,
Bakizu zetela ulertu aldera. Igual da, astelena da. Da biela txaskarrillo bat kontatzen zuen. Orduan. Eta kanta jartzea, beakin. En plan jarraitzeko bera kontatzen. Baina era beren, urrengo gunen indirekta bat baita bota dikeu. Claro, biak, ata be. Biak. Zela ingo hau? Ata be, apunto. Edo, esango dut listo, ez da? Ata be. Egia da, biak. Ez que kotilleua. Vale. Euskal Estenako BIP bikote batek sare sozialetara igotako argazkidanak borrau ditu. Zein da zuen reakzioa? A. Flipau, eksklusibia zuena dalako zuek entrauzatelako. Argi dago lagain debela eta ja elgarrizketa bat lotzen hasten zaterekin. Edo B. Marketing estrategia bat dala pentsatzen dozue, baina badazpada eren perfilak kotillatzen jarraitzen dituzue. Zehatza dela, ez? Osea... Ez que, hauek ere batera garriak dira, ez da? Izan litezke, baina aukeratu inbara. Aigea superpopeko inkesta testa askotan freno jartzen deula, zeguk informazio asko eukitzen deu, ureia saioetan deunen informazio asko jasotzen deu, eta ez deudena kontatzen. Hombre, claro, badazpada. Alakotan uste jarraipen egongo genukela, jarraipenain eta gero ikusi benetan hortikan ze petroleo Ordan B. B, hori da. Lehenengoa segura o informazio bat da. Informazio hori botatzen zu da, ja hor bukatzen da. Behiten badezu, gehiago luzatu liteke denboran, eta bukaerako emaitza hori hobea da. Eta irratin oso garrantzitsua da edukie elikatzen jutea pixkanaka, tantaka. Dosifikatzea hori da. Bale, laugarrena, zuzenian zaretela kantu bat jartzen dozue. Zeren inguruan itxen dozue berba zuen artean? A. Azte buruko kotilloen inguruan, en plan ikusi zinun, zeinekin guntzan, edo honik zeigo da ben, edo ez dakize. Edo, irratixan gertau dien azkenengo gauzen inguruan berbain. Zeinek aurkezko da nurrengo saio berrixa, zeinetu herri dan ez dakit nola jantzita. Hemen berdin, ata be, ez que, claro, jartzezki guzu erantzun batzuk, aukera batzuk. Fizika kuantikoaz ez du itzen. Claro, itzaiten dugu, azte buruko kotillo, zubakizu, 3 ordutan zenbat gairi buruz itzaiteko aukera baten. Berdina da, astelen baten, daukozula, azte buruko kotillo, edo ostegun baten, ja, pues... Igual aste hasieran, azte buruko gauzak aipatuko ditugu, eta igual aste gaurrea, gazteako kontua, gure lantaldeko. Bueno, bat aukeratu. Esango dugu. Ez, B, gehiago da rajeoa gazteako kontuak. Azte buruko gauzak oso azkar bukatzen dira. Bai, porque bi egun dira. Azte burua zetu da asko itzek, gure arten. Zuek ez duguan. Azte burua ja guretzako da. Venga, B, argitagatik. B. Vale, azkena. Gonbidatu bat elkarrizketatzen zabizte eta bere mobilera WhatsApp bat hiltzen da, esperoz dozuen norbaitzen, en plan. Dauka mobila zabalik eta jakon zeitzen duzue. Elkarri seinale batein esan ez irakurtzeko heldu jakon mezua eta gonbidatua juten danian kotile hau, hori baket baiet. Eta, ez duzue begiratzen ere hori izaten duzuen plan, ez nahi zinterau, baina elkarrizketian zentzu aldaten duzue, berze hoze kontatzen da, ben pertsona horren inguruan. Nik euneko egun B. Gaina, lotxa emango zian bere mobila ikusten bea ni harrapatzek oso txarra naiz. Binez bat ere, ez dakit disimulatzen. Kotillak ea, baina nik uste puntu horre arte ez. Jende guztu oso kuskus ere gola, baina gau ez nahi beste. Baina hori kaso hortan... Bai, nik uste B dala ze hori informazioa boterea da. Hori informazio hori daukazunen gero erabiltzezuna ez un modura. Nere kasun B esango. Nere kasun bai B. Venga, ordan bixak dauke geixen bat B. Ez que bez, ja les pega. Orduan... Disimulatzaile profesionalak, zate. Kotillua pila bat gustatzen gatzue, baina beti perfil bajua mantentzen saiatzen zate. Nik ez dakite ezer aurpegisa jartze duzue, baina barruan dauko zue, hori deep wet bat, gordeta. Era bat. Programan suspensia eta tenzinua jartzen da benetakua zate, eta informazioa momentu klabietan botatzeu zue. Superados. Sa clavau indau. Clavau. Oso ondo, Andrea, oso ondo. Atzo justu ikusi neban bideo bat superpopan inguruan, esaten zeban tipa batek oen gure mundua dana kolore neutruak. Osea, dana palo, ez dakizer, eta ez darela gauza bizixak. Eta superpop, como tu, taulako revistek, itxen zu eskuela, atinzinua deitzia, estimula itxen zu eskuelako, eta laguntzen zu eskuelako sortzaia huizaten. Tanien plan, ez que es verdad. Bueltatu da dia garai hoi, batez ere koloren garaia. Total, olako revista bat euskeraz, ez que nere ustez, fantasia bat izango zen. Ez da egon inoiz, euskera solako... Gaztezulo. Koloriak dian eukon. Baina gara baten lentzan gaztetxulo, astapenetan eta hor bat zuen kolore bisigo. Gero igual demorarekin jundala gehiago apaltzen edo epeltzen esango dugu, baina esairan, ni umean nintzanen akordatzen ez, durango azokara jun, eta hortxe hango apaletan zeola gaztetxulo,
eta kriston porta guapok zian, tipografia ere hola bastante punk esango nuke. Nik uste orokorren gizarte aldatu dala eta kolore guztik asko apaldu diela, orduan baita gaztezulon eta baita leku guztietan. Leku guztietan, bai. Egitxa da, guikastolan gendenian zugala aldizkari bat mantangorri deitze zana. Gordatzeza? Baina hori zan geixo umien... Umien, zaz, baina horrik bazukan kolore bizixak. Gorrixea eta blan. Bai. Bueno, aurrera ingo, porque bestela ni geratzen izmen koloriena berbetan. Bueno, eta gaur daukogu gai bat, atal bakoitzen daukogu gai zentral, atolan pixkatxo bat berba itxeko, eta gaur ingo berba animalixen inguruan, maskotak, pixkatxo bat mundu guzti hori. Lehenengo nio jakin, ze pentsatu zinun izan dut nian animalixen inguruan ingo geniola berba. Pentsatu nire txakurran. Lehenengo gauza, eta pentsatu nire, gai izango da maskotak, edo etxean nolan txakurrakin bizitzea. Ani gehiago pentsatu nun, ze animalikin identifikatzen zeaten. Bai. Bixok zoi ezte ondo. Bueno, es que horrenen genioan behin behar baterian fenomeno hori urten zan nian, eta nik zan ebana seri bat izango nitzala eta zuk. Urtsintxa bat? Zuk esan zinuan izango zinala terian akuatiko bat. Bide batez, ze gutxi iraundun terianan asuntoak. Iritsi zan, den hartuzun eta juntzan. Puro fastismo izan bai. Hori komentau ginen justo. Ez que klabaua da. Erabilize bela totalmente momentu horretan. Eta orduan zuek bauzko zuen animalixak etxian, maskotak. Bai, biok. Ni dauket txakurra eta ibonek bai. Bai, Ibonen instan... Biok begea. Esperantaren bezala. Ez din zoran ikusitxu argazkixak txakurrak. Bai. Nirek ja adina auka, Bai. Nirek igual ja 12-13 urte ditu, baina egia ikustezunen txakurra, momendikan aurpegia eta oso gaztetxo aukala, ondartzen ibiltzea korrika, ja, uda demoralian ez da posible izango, gau ez bai, zarautzen, Donostian igual ez, baina bueno. Donostin ez, eta oso gaizki bide batez, hemen kamarazin da, oi? Bide batez, Donostin eta Euskal Herriko ondartza guztietan mesedez, udan gutxinez, behatzitatik aurrea, goizeko 6ak arte, ez dala ezer, behatzitan zein dago ondartzan, utzi guzue txakurrak eramaten, ze nere txakurra dago desiatzen ondartzan korriteko, eta udan ezin da. Askotan pasatzen zait Donostin, txakurrakin paseatzen egon, eta txakurrak tira egiten dit ondartza eramateko, eta udan ezin da. Ez que hori kriston putadia da, eta nik ez dutu lehertzen. Bueno, esan biotena bastante funable izango da, baina zigaitxik alda ume bat egon mundu guztia molestatzen, eta mundu guztia araia botatzen, eta txakur batez formal dagonean. Horrekin ados honinteke, egia da, ume baten kasuan, ume hori kontrolatzea errexago dala, ze kognitiboki garatuko daude txakurrak baino. Bueno, ja, baina zuko ondo erakutzita balin badut. Baina aldi beren zurekin ados nago zentzu hortan, ezuk lotzen badazu txakurra ondartzen honiteke. Arrazoi gabe, eta lasai asko, txakurra zurekin batea, eta gaina, eske isilik ongoa. Kaso gehienetan isilik ongo da txakurra. Ez umea bezala, edo musikiakin. Arazoa askotan dator, jaben aldetik, eta ez askotan aldetik. Askotan hori izaten. Eta ze motatako txakurra hauko zue? Manera da, border collie, seterrakin, da iza txakurra, eta orduan, karo, ni bizena izarautzen herrian, eta egia mendiko txakurra dela, eta txakurrari kosta izan zaiola egokitzea herrira, baina lortu dunen, nahiko guztu dela esango nuke, tarteka juten gara baita bere arnazgun horien bila mendira, behala zaioteko, eta aski biltzeko, baina hori zanetena, ja adin baduka, nezta berak bere jabea bezala mantentzen dan itxuraz ere oso gaztetal irain, baina hori asko maitetela. Superpolitia da. Eta zuri alain? Nerea da Jack Russell bat, dala uste, berez, Ingalaterrako, zakit, garai bateko tipo batek sortuzun, eizako, da superestari txarra, nire txakurre, baino, eta gaina, nik hartu nunen, nire lehenengo animali izan zen, nik eukin lehen da biziko kontaktu animali batekin izan zen nire txakurrakin. Nik, eta gero nire familik, baita, adibidez nire gurasok, inoiz txakur batekin egon gabe, eta nire amak, adibidez, sekuletzun euki erlazioik txakurrekin, ezin zitun ikutu, ezin zitun gertu euki, eta nik txakurre hartu nunetik, maite mindu intzan, eta gero beraiek adoptatu zuten txakurra. Ala, bai, imaginatu, eta askotan komentatzen deu, nire amak nola aldatu dun, bere erlazioa animalikiko, zegoain txakur bat ikusten du, txakurra handi bat, txiki bat berdin du, super erlaziona dauke, eta pila bat odatu du, batekin kontaktue eukitzei esker. Eta hori, esan nahi nun nazan, hartu nunen txakurra esan ziatela, Jack Russell batekin kontuz, inkontrolabelek die, egun guztie korrika, die hiperaktibok, ez dakize, nire txakurra ikustezu, egun guztie lotan. Gero egia da, ateatzen badezu, oso moitu edala, baino, kriston esperientzio ona. Ke guai, ando, eta zuria. Neri Ailin zan. Ja bakit, horregatxe aldetzen. Guk zaukagun bulldog ingles bat,
eta 10 bat urte. Bueno, igual, zehose gutxia, 8 bat urte holan. Eta oindela 2 urte hilintzan. Bai, baina gaixotasun batekin... Bai, hoi da, nik usteet animali bat edo maskota bat eukitzek dauken gauzik okerrena. Normalen gu baino lehen hau juten diela, gutxi bizi diela, gu bizi geaneako, eta kriston pena da, segia da, nire kasuna txakur batekin lortzen dezun binkuloi ikaragarria. Claro, superzaila da. Bai, nik uste horregatik errepikatzen dela behin da berriz, nireak jadina aukala. Mentalizatzen. Eta konturatzen lagunekin da komentatzatela hori... Pixka prestatzen nolako nire, bai. Oendikan falta zaio, baina da nire mekanismo bat, defentsa mekanismo bat, iristen dan egunen preste. Bai, juteko pentsatzen azkenean, baina heldu haua da, eta egunen baten... Faltaba da, claro. Eta zuria, Andrea? Nik euki ditut pia bat animali. Nire nahian txorixai, zabaldun notzen kaiolia, porque, claro, ni bueltatzen nintzen etxera sortziretan, pentsatzen eran bera buelta bengo zala, esan buelta, evidentemente. Txorixa, hori, gero euki ditu garrainak, bebai hilin nitxun. Eta ate bat, pues que erramos zapatua da bergaran ospatzen dan jai bat. Eta lehen ikartzen zituen, hori da, ferixara animalixak. Eta nera nahiak erosizan ate bat, porque alzien erosi. Bueno, ate hori egon zan gure etxian, eta eskuta bintzanta zinun topatzen ati eta egon ginen, pues egual egon oso bat ate puta hori topatzen. Eta gero nera makera mazeban eritian baziarrera. Eta gero, oin daukan nera nahiak txakur bat. Eta bere bikotiak beste bat, eta eske pila bat animali. Oka, Barcelona daukazu, etxen. Bai, baina hoen ez dugu bat bezeta, ez dakizu ze ondo nagon. Eta beste txoriri etzan bueltatu gero, desagertu etzan bueltatu. Ni flipatzet, azkenengo albista hauetan berritxu loro bat hauekin, nik teoria daukat, nik usteet jabeak askatzen dula. Nahi dulako dire baskon agertu demora guztin, txoria edo loroa galdu dala esan ez. Zezuritzen, oso sistematikoa la demora guztin loro hori desagertzea bere kaiolatik. Ez da jabeak esango dela, venga, atea. Nik uste dala attention war bat. Totalmente. Total, bai. Eta deskuida bezkero, akaba gutxen eta beste berat berdin erosi. Osea... Ai, ez, que pena, que pena. Bergara mazegoan loro bate horre txaleten inguruan. Egoten zala denbora guztian berbetan, eta esate zean, nik uste etxian entzuten zeban gauzak, eta ezian oso onak, Baina berritxun jaben kasun, egia da, beak beti kontatzen dula. Eskapatu egin da, alde egin du, txiki, etxe maldin bagokezu suelto, normala iesi. Loro bada. Eta ze pentsatzen jatzu etxian eukitzia animalixak? Ze pentsatu, iritzia? Oso ondo. Txakurrekin da, nik txakur bakarra daukat, eta txakur hori bakarra izan da nire etxe ez da oso ondia, etxe hortan ondo, baina jadiez, bigarrengo bat ekartzea pentsatu izan dut, eta naiz ausartu horresegatik, ez da, ja, bi txakur hor mugimendu izatea etxe hain handia izan gabe, hilek, usai eta hori dana, ez justo pareko bizilagunek bi dituzte, eta biak bastante morroskok, eta... Hauen kasun, zatet, nola hongo da etxea, eta gero egia da, tarteka etxeko eta zabalia fijatzen naiz, taneko txukun dauka etxea, baina hori, nik uste etxen animale eukitza gauza oso polita dela, asko ikastela behien gandik, eta nire autua da hori bat tamainan igual, ez da zen bestela, hori zaintza oso komplikatua da, bikotean bizitza erreseagoa txakurra baldin baukazu, txakur hori zaintzako garaian, baina nik, jende gomendatzen dut, txakurrak ekartzea, animalik ekartzea, adopzia posiblea da hobe, eta hori dena. Nik uste dut, edozein animali ez dula balio, etxen neukitzeko, daude animali batzuk bere habitat hortan bizi behar luketenak, baino... Txuge bat, daude, 1000 animali etxe baten gizakikin ez dienak ondo moldatzen, eta gainera behar dutenak bereien espazio, baino nik uste txakurrek eta katuk bai diela animali batzuk etxen ondo moldatzen dienak, eta gainera nik uste, nik itzengo txakurren gatik, txakur bat duketelako, txakur bat oso gustora ondikela etxe baten, eta pertsona bat txakur batekin bai asko ikasten dela, batez ere, nik uste, eukitzen konstantzi bat, txakur batek exigitzea izulako azkenen ardura bat eukitzea baita, eta nik uste, seme alabakin gertatuko dan bezala, animali batek baita asko erakuste izula, eukitzen ardura batzuk, eta horiek mantentzen denboran, azkenen txakur bat ez da bi eguneko gauza bat, ez da astebeteko gauza bat, orduan, nik uste zentzu hortan oso lagungarri izan dikela baita, pertsona bat, igual, ardura txu ez dana, azteko pixka eta ardurak hartzen. Eta aldi beren, ni fijatzen asko txakurran bizitza kontemplatibo hortaz, txakur askotan da, etxe nola ez erin gabe, sofan etzan da, egoten gauzei begira, zuri begira, eta askotan, zatet, igual, aplikatu erko nuke hau nik ere gehiago, ze
mogila utzita, edo sofanetzan da, ez ere zai behira otea, badalako gauza bat itea, eta txakurrek gauzak dituzte, orduan hortik ere ikasten da, haien lasetasun hortatik. Esaten da, txakurrek pulsaziok jetxiarazten dizkiela gizakiri, eta nik, erabat ados horrekin, ze irutze zait, asko laguntzen duela, askotan daukeun erritmo azkarroi eta bizigea super era frenetiko baten, eta txakurrek nahi askotan laguntzaitu eseitzen, eta askotan behi da ezerrin gabe, ostara esatezu, hau txakur bat ez banu eukiko, enuke ingo. Ez que hori izan dozuna, guztiz egitza da, eta ez bakarrik etxigan ospitaletar eta askotan eramaten ditue. Bai, terapiarak eta holan erabiltzen dira. Eta nik ustot, ez que ematen deben bizipoza, holako momentu baten, oza, horrek zendatu itxen da bela. Bai, eta laguntasuna, ez? Gero dagoela bai, hor, igual, jende nagusi asko, bakarrik bizidana, alargun gera dudako, dodana alakua, eta askotan bai izaten da beho, txakurrak ematen dotzun, babes hori, edo laguntasun hori bai, asko eskertzen da egunerokotasun. Bai, txakur bat terapia da. Bai, total. Zue jantzek gatzuen noiz bait zuen txakurrei erropia. Ez que, hemen nire lehen guzinia, oini, entzuten bali mazari entzun, porque me sortzitzata. Nire lehen guzinia zeukan frances bat. Brenda. Eta nire itxen daulan kiosko bat. Eta gotzan, txakurra kioskoan bota eta tripas gora egon puto guztia. Eta jazten zotan beti, jertzetxuak, tipo, gainera, de markatani, eske, ez dut ulertzen, txakur bat da, reboza huia da, en la mierda. Baina bize, txantxa bezala momentu bateako, edo kalea paseatzea juteko, zein da modus operandia. Baina normalizauta zeukan hori, txakurra jantzea, bera armario dauka txakurrak? Ez. Hombre, ya me muero, bueno, zeukan. Baina, nik ulertzeti bonek ez duna, ez berdina da egun baten, pixka tonto nahiteko jartzea, burun, zapi bat, argazki batetara. Gauza badak kalea deatzea, normalizatuta hori, ez? Ez, buf. Ni betoreko jartzeziko da askotan. Edo etxekok, edo biztakok edo hola, baina argazki bat iteko. Da momentuko zerbait. Hori da, baina ez daukat arropa. Bueno, xira baukat, euri asko iten badu, baina ez dakit ondo jartzen xira hori. Ez dakit ondo regulatzen orduan. Etxen naiz da xira hori eukit txakurrana, gero txakurra biluzi di joa. Gero, oza, euritxe etxen da banean, eltzen dianean, bustize kriston usaina dauke. Bai, hori zaten da txarrena. Eta guk ere bai. Bueno, sí, claro. Gure hemen onda egun oson, gure besapek etxajute ganen. Bai. Txakurrak bezango dago. Hau nundi da. Batez ere beak esango zu, usaimen oson. Claro. Hori pentsa, eske me encantaría. Eta honekin batera, bueno, sare sozialetan gero ez da geixo ikusten dia, sorion, partiz, itxeotzela, olako txakurreiez, tarta batekin, ez dakize, zeiritzeoko zuenen inguruan. Nei salatu irutze zait, polite irutze zait. Osea, horrek ilusiten baizu eta hote honbar baldin batzea, zeitik ez. Esanet, askotan esaten da humanizatu iten diela gehiagi animalik, bueno, maskota kasu hontan. Bueno, esanet, netzako baldin bada erdi broman indako zerbait, hombre, oia, era serio baten hartzen badezu eta eguneko ume bat bezala tratatzen bazu, ez dakit. Arazoak, baina, bueno, irutze zait baldin bada zerbait ola pixkat, erdi konstiente izan da, zeiten eizean, zakit. Osea, nik adibidez ez nuke ingo igual festa bat nire txakurrei, zeirutze zaidea pixkat too much dala, baino norbait egiten badu, beda, ze ondo. Ez bideo bat ikuste detenen, txakur bat pozik bere urte betetzea ospatzen, pues, de lujo, baurrea, ez? Kanta, total, eta tartak, osea, esaten duzu izken nijango neban tarta hori, tipo gauza naturalekin ninda. Eta helauak, dauke bai txakurrek, eske, kriston beru baitzen da, usoiaz zarautzen malekoian helau bat jaten, eta txakurra zeba ez, bai. Osea, zer dauke txarra animali bat ondo tratatzek, ez? Osea, nei gustatzen ez zaizkiten bideoek die, tratu txarrak animaliri, edo albiste bat, animali bat hilda ukidutelako 8 ordu eguzkitan kotxe baten barrun, horrek bai ematen kriston pena, baina ikustea animali bat, o maskota bat, bere urteko ospatzen, eta pozik denak txalok ematizkioten bitarten, aurrea. Zer dauka txarrak gauzak ospatzek. Claro. Ematu, eta esaldeo asko epatza dugu arten oro harre, ematu divertitza debekatuta da hola, ez zendiala gauzak ospatu eta gauzak kozatu da ondo pasa, bera, zure helburu baldin bada txakurran urtemuga ospatzea, edo txakurrak, ez dakit, pirueta bat ikasi dula ospatzea, eta horregatik festa bat ina ez dula, gintzazu. Bai, aurrera. Utzipaken... Total. Dago kontu bat TikToken, bueno, bat baino gehiago, baina dia Robin eta Pretzel, eta dia bitxak... Ez que me encanta nola kontatzen da, gero jartzen dute, tipo, pertsona baten ahotza, eren pentsamenduei, eta eske
Horre buldojak diabe bai, ez? Ez, bat da, bueno, ez dakit nik txakurren, ez menan markak, txakurren arrasak. Baina ez dia superpolitxak. Ez, nire mutilekin beti bialtzen naiz bideok eta demolazten gabiltza, txakurren bideok eta rilsak eta tiktokak eta bialtzen, eta badao bideo mota bat asko guztaia zaidana, eta hori da txakurra da honen laku baten edo putzu baten, erreka baten, eta ito iteanen. Orduan, txakurra doa igerin, ura tragatzeu eta soinua da. Bakizu ze bideo dira? Bai. Eta daude, kompilazio batzuk bilduma batzuk indo alako bideoekin, bueno, ni lurretik, neharrez barrezka ikusten, zer gaina, behaien, arkada hori esango deu, goragalde hori da, oso gizatia, oso gizakiana, eta asko gertuatzen dira reakzio hortan gizakin gana, eta horrek kriston grazia egite dit. Baina hori da, ura oso azkarreraten debenien bebai pasatzen jakue, itxoitzen diela. Bai, total. Aiton zerren estulu batzuk, Txakurrak izango zinaten zuek, osea, quiero decir, nanoku txakurra. Bai. Ni ez. Zuz animali. Uste bai, ez? Ni ez. Rio Golden Retriever edola, gustatuko litzedek izatea. Hori zein da, eskotek zekua. Bai, eskotek. Aguria da horren antzerakoa. Baina, eukiko zenuke txakur baten bizitzan, eko zenuke benetan... Egin nintzen konstante izango. Zure egipak bakarra izatea, ondo pasatzea, ondartzen idiltze batetik bestea, makilorren bila jutea, mingainak enola. Baina, geho, segun ze famili tokatzen zaizun, segun ze txakur muta... Zuk imaginatzen badezu, txakur bat superondo zaindu eta oso ondo jaten, oso ondo bizitzen, oso ondo, baina, klaro, nik berez txakur bat, enuken nahi izan. Baina, ies egitare baukazu, berritxu bezala juntzet ezke korrika. Eta ze animali izango izinen alain? Animali bat izan beharko banintz? Osta ze galdera. Asi, random. Egan iten duen bat, arrano bat adibidez, olako zerbait, ez? Ez que nik hola gauza gordinak jatia lo llevaria fatal. Bueno, ez dakit igual ez de, baina. Zuzen izango zineke? Ni katu bat, bien a gusto. Katu bat? Pues no katuekin. Horgatxek ezago. Zuzeando. Ez dakit nik uretako zeo zer. Oin. Te pega dordoka bat. Uretakoa baita una da, ez dut askatasun hori bebai, ez? Bai. Ai, baina tiburu... Bueno, gero de repente ator marrazo bat eta janitxe dotzu. Zin da ikusi duzuen animali? Egera aldi bere, mire, marrazon kasuan eta esamarra daukat, beti marrazok ikusten dela gauza gaiztu bezala, animali gaiztu bezala, eta zeba, bakit pelikulek eta hori indutela eta hori dena. Hombre, irutuko zaizu. Marrazo txintxoke ongo dira, eta gero, izurden kasuan ere, denak, izurde guztik txintxo dira, de repente. Ez que dia supergaiztuak. Simpsoneko izan ez gaiztu dira. Nik Simpsoneko atalo ikusi nunetik, ostra, ja beste rollo bat ematea. Marrazoko ongoia denetarik, izurdek ere beste inbeste. Bueno, ez dute, ez dakit euskera antzosetzen den, orka. Bai, orka. Horkak omen die animalik okerrenak. Atak hau dute, igual marrazoko baino eskoz okerra. Bai, eta nola idealizauta garen, ni izango nintzen... ez nuen. Katu basan dezu ya. Bai. Ez, galdetu oso, a ber, zein dan, joiz ikusi osoen animalirik... Politxena, edo... Nik fiziko ez dut ikusien. Politxena. Bida, guantxe, bueno, egon nahiz aste santuta... Estatu batutan, eta Arizonako estatun, egon geha, Bearizona, izenazun... Hori baitek izan zegoen bai, no? Claro, maitekin hona naiz. Claro, bai. Bai, eta hor zuen animali batzuk super guaiak, baina ez goatzen izenak, zeden azien inglesez, baina hemen ikusten ez ditugun animali pila bat zuen, eta gira esan kristuen esperientzia gaina, juten zinen kotxen, eta claro, ikuste zenitun... Tipo safari. Tipo safari, baina xoa beixo juten zinen, eta ora agertzen ziren animali pila bat, animali oso guaiak daude estatu batutan, benekin. Ez que no pega. Meni flipatu nun, duela gutxe gaina, alainekin momentu hortan, egite ben ginen lanen Miramonen, eta handikateatzeko garaian ikusi genuen suge pitoi bat. Baina, pitoia... Miramonen ze tipo bat juntzan, bere sugeakin, Nafarrazan tipo bat, bere sugeakin juntzan, ETV-ko saio batea, eta behin saioa, hasi gabezen, platoa juntzan, platon ateazun, sugea, zagize eta tal, eta gui etxeak agindu azenen, zortziterdik edo dolak hauen, irten ginen segurtasun garitatik, eta segurtasun garitan zeon tipo hau, Nafarra hau, bere sugeakin, sugea suelto zeukala, segurtasuneko irakusteko, suge hori zeintzan. Baina poltxo batetik atea. Hori da, eta sugea, baina eski erraldoia, zebilenola, supermantxo ibiltzen, moitzen eta hori, eta nik ukitu nun,
Eta sentsazio hori bastante erakargarria, oso diferentea zala, ikutuga denean da oso gauza... Nik ikututa daukete, zuen bat, eta gira da beste taktoi, sentsazioi... Ze animalien kasu nik usteet taktoa ukituta animalik asko aldatzen diala. Izurde bat ere esan deula, izurde ukituta daukadala. Latza diela, no? Baina oso berezia da taktoa, eta horrek ni asko gerturatzen nau animalien gana, segun zen animalien gana. Ja, handezu pila bat animalik uzitzu zube, bai. Bai, batzuk bai. Neri geixen guztu jatena izan da, hau, perezosuak. Hala. Costa Rican ikusi genu zen, bai. Pura vida. Pura vida. Eta gero, tximino pila bat, holandez berdinak. Ai, gaur tximinuekin amestu dut. Random, ja, nogu jarraitu, que trauma. Eta gero uretako, bueno, eske gero neri adibidez snorkel eta buzeo eta olako gauza gero kriston juju amate oste. Nik guain esan dezula tximinona, egon nintzenen Tailandian, egon ginen resort baten, eta resort hortan, igual zuen, ez du exageratzen, 60 tximu. Eta zukuten zinen, zure gelatik bazkaltzeko edo gozaltzeko lekua, eta biden, igual zuen, 15 tximu lapurtzen gauzak ezakiten. Ikiston rollo txarra emantzin, baina esaten zuten, ez bazenien ez erriten zizuela. Hori, Indonesian bai gertatzen da hor templotan eta goten di askotan tximinoak, eta esan dabe, begixetarez begiratzeko. Ai, que trauma. Bai, osea, ebitau biozula kontaktua. Nei pizka rollo txarra emantzin, osea, hostia, tximuna esaten nun, bida ze grazi, ikusten nun argazkiten, bai, tximu batzuk daude ezakize. Bai, batzuk eta irurogei. Horti pasabar dezunen, zu bakarrik, goizeko behatzitan, eta daude, 15 tximu, zuri da salto egiten ez dakize, ostra. Zertatzen zuei askotan bideia juten zatenen eta ikuste animali batzuk ez dianak oiko animalik, bat hemen behiak, astoketa, guretzako oso normala dira, baina juten batzen munduan beste punta batea, ikusten duzu beste animalia berezigo batzuk, eta ez du faltxok ematen. Nola ez dian gure ekosistemakok, antzo ikusten, dokumental bat ikusten nengo bazina bezala, eta zure begitatik sartzea bezala kosta egiten da. Adimen artifiziala. Hoi izan behar, pasazait, urpekaritza egiten behin, urazpinon, eta hau izan zen, adimen artifiziala baino urte bat zulenago. Eta gotea urazpin, urpekaritza egiten da, errepente, ikustea arrai bat, baina kubo formakoa. Jellyfish box izan azun, eta kubo formakoa da esate, arrea gaude kubo formakok. Edo da Windowseko salbapantaia. Hori da. Hori txenda de pila bat, ETV-ko programa baten, Atrápame si puede zen, ipintzen dabe imagen bat egaldetzen dabe, este animal es real o no? Eta klaro, eski gauza batzuk, dia hain falsuak ez dezula, nire palo eta gero, geixenak dia geixa. Osa, nik ezin, nima jakin gustatzen zein da nik... Eta gainera urraz pixan bebai, osa hor dare animali pila, ez duguna ezagutzen, zero. Da beste mundu bat, Beste mundu bat. Upside down. Hori, juten zara zoologiko batea eta esatea, baina animali hau nola posible? Hau reala da? Matu pantalla bat ikusten zabiltzala. Bueno, zoologikoen gaia ere beste bateako, baina horrere ea hori txukuntzea da hon, eta beste modu baten honitezken animali batzuk, ze asko tendia bat info txarrak. Ez da jun behar, batez ere nik uste importante dela informatzea, ze guadidez jun ginen Bearizona honta, nio nintzen behidatzen, ea etikoa zan edo ez, eta egia da, hauek espazio libre bat entzaudela, zedon prestatuta kotxekin leku konkretu batzu datik juteko, baino egia da animalik libre zeudela, ondo zainduta, eta nik uste oso garrantzitsua dela, guke bai konstientzia desente ukitzea, noagoa zen, eta zertako egean dirue jartzen, azkenen diru ordaintzen badezu animali batzuk ikusteko, gutxinez, izan dadila, behaiek zaintzen eidielako, eta ez dakit kabartzen kasu izan daiteken, edo beste espazio batzuk. Woke moment. Indeuia, Jazta, gure garpena. Eta, esan dozula, EITB-ra eramazebala zugia tipo honek, gazteara noiz baitzen eramandotzue animalirik? Nire txakurra etorrita dago gazteara. Jone. Nire bai. Hori da. Nire urte betitzetean... Ofiztu horrin jatzen. Bai, ekarri ziaten. Uste pixintzula pixkat. Garai hortan, frisbee waindik oso txiki ezan, eta emozionatzen zanen, eskapatzen zitzaion pixkat. Eta orduan, esan dezakegu, gazteako estudioko moketan, ze gaina moketa dago, nire txakurren pixkate hongo da. Baita, egin pentsatu genuen sekzio bezala, eta uste gauzatu, da uste gauza polita lagunen baten iteko, nahi genuen animalien sekzio baten irratian. Eta batez ere, animalien adopzioa sustatzeko, igual, babeslekutako txakurrak ekarri, edukatuak eta hauek aurkeztu, eta WhatsApp azabaldu, batematek interesez dengo balu, animaliek ezagutzeko, baina, karo, guk ideia hori geneukan, baina hori gauzatzea zailagoa, ze ITB-en animali bat sartzea komplikatua da. Euki behar du bere, usteet, kartilla guneratuta, tramita zaila da, orduan, ez zauden ez erraztasun asko hori gauzatzeko, ideia hor txegatu. Eta azkenen gu bi pertsona gea, gauz asko die, 3 ordu die egunero, eta behar ez deuna da,
arazo asko ukitzea, orduan, bueno, ba. Ez que bezala, igor dutan hori dana gestionatzia oso zaila da. Ba, nik uste hori superguai egon gozala, igual badare, Bergaran adibidez, ez dakit nola ditzen zen. Txakurtegi bada. Bai, hori da. Eta horre Bergarako Facebookian, porque ondio Facebook hori bizirik dago, ikuntza itxu behar jaskixak eta eta... Jo, baina adibidez, telebista saiotan, ez, EITB-en, esanet, jende asko da hola, produkzioako jende pila da hola, holako saiotan, ingo balitzoi, ez, familia bat behar duten animalik eta aurkeztea, seguru, noiz behitin da, esanet, ez da zerbait berri, baina, bueno, irutu zaitala gauza superpolitxe, eta aukera baldin badau. Eta dala, oza, hori aldan betin du, oza, ez dut esaten egunero, baina igual, hilabetian behin, Bai. Sekzio bezala. Bai, momentu puntualetan. Eta bueno, zuek esan duzue alkarrekin denbora asko jaztela lanian, baina oin, hipotetikoki, esaten baldin badutzue beste saio bat aurkeztu behar dozuela, baina ezin dozuela alkarrekin egin, gazteako, edo gazteatik kanpoko, zeinekin gustauko jatzuen aurkeztia. Hay que mojarse, Bai. Aurkeztea elkarrekin saioa. Osea, saio berri bat, baina ezin dozue alkarrekin egin. Zeinekin gustauko jatzuen. Jende horrekin lan indeuia, lehenagotik. Bai edo ez. Osea, aboleo. Jo. Izan leike fitxaje berri bat. Nik daukat jende idealizatuta. Orduan ez dakit gero nola lan egitea. Claro. Eta diez, Euskadi Irratian jende ikuste, zede dela bira, pertsona hau, adidez, ez dakit bere izena, baina duela gutxi, zeon tipo bat, zeona lanen Miramongo egoitzan, oain plazatea du Bilbon dao lanen, lehen bai pasan zeon, ez dakit izena berea, Bira, eske, jakiteko, ikusteko zuek, ze proposatzen nahi zen bere izan ere ez dakidana, baina bea lanen gustatzen zitzaidan pilo bat, entzuten un beha irratian, Erik Aznal. Hori da. Eta irratian pila gustatzen zitzaidan, Superjatorra. Lantalden ere tipo supermajoa, eta behin esan nuen, tipo honekin lantalde baten lan ingo nuke guztua. Eta hori, ez datela beha ondo ezagutzen, baina komunen topatze ginanen, superatxe gina, gaizik sonatu da, ez da? Bai. Konversazio oso ona, ez dakitzen, eta esan nuen, bira, tipo, horako jende sanoakin ingo nuke lan. Ja, ni adibidez, bai naiz pertsona bat, aurretik ez badet probatu, ez badet lanikin, emateit ardura desente hoi pentsatzea, ostra, igual jartzen badiate ezautzen ez deten, inoiz lan in ez deten pertsona batekin, bildurrukiko nuke, zeni ez nahiz igual pertsonik errexena edo zeinekin laniteko, osea, behar dut, binkulo bat sortu, rollo nauki, filin ona, eta hori kostatu iten zait lortzea. Zenet, Ibonekin lortu nun, eta urte pila damazkigu, eta guen adibidez jarriko baliate beste pertsona bat, emango leake errespetu desente, bai, ze nik ustet, bai naizela pertsona bat behar detena, denbora bat, pixkat moldatzeko pertsona horrekin. Nik uste niri pasako gatela, egongo nintzela denbora guztian konparatzen. Eta hori da supertxarra, baina hoi ningo bani ban programia, beste norbaitek. Zeinekin ningo zeinuan. Ez da hit. Nik pantoki ningo neban. Behar ziorko. Baina hau da, harreman sentimentaletan bezala, ez da? Claro. Nik ez dakat konparatzeko joera hori, baina igual, zuka aipatzezun hortatik tiraka, ez dakit zure harremanetan baita, harreman berri baten zaudenen konparatzezun aurrekoakin demora guztien. Igual zure modus operandi bada, edo joera bata... Normalian ez. Beste harreman batzutan ere, bai, ez? Bueno, izan leike, baina justo harreman sentimentaletan ez, baina horretan, oza, nola, pasatzen dugu ordu pila bat batera, orduan, zaien gojaten ja ordu horrek ez pasatzia, eta beste pertsona batekin. Claro, eta beste pertsona batekin izan. Bueno, danea hoitzen da bat. Azkenen, igual egia da, beldurre mateizula hasiera baten, baina nik ustet gero rollo neukitzea posible dala, pertsona batekin, eta filina lan iteko. Nik egia da, ja, hainbeste urte da mazkitibonekin, guain esaten badiate, ostra, beste pertsona honekin hasi behartzea lanen. Hasiera baten bai ukiko nukela errespetu desente, baina nik ustet modatuko ginekela. Bai, bo, bai, ni edozin pertsona. Eta baina lanen gaudela, esan nahi dut, aukeratu ezakegu elkarrekin gehatzen nahi deunen, hori libre da, eta ni jabetzen nintzen lehenengo egunetik, egun ematen hori bukatu ingo zala. Eta bukatu liteke ez dakit nintzen nahi hori, baina hori pasako da noiz, orduan, bueno, nagusi badao, nagusiak esango dizu onarte eta bihartik aurra beste gauza bat, eta ez gaude patio baten, errekreo bat pasatzen, lanen gaude, eta gauza batzuk asumitu behar dira. Era beren egia da adibidez, gu bezalako saio bat, bi pertsona artean iten dana, bai da oso exigentea, eta bai eskatzen du, bi pertsona horien artean feeling oso ona egotea. Ze bestela oso zaie da, guk ja, nik uste egiaztatuta daukeula, ez dala bat erresa denboraldi oso bat aguantatzea pertsona batekin, 8 orduz egunero lanen zaudena, eta gero gaina, ez zuzenekon, gauza asko ez diateatzen, bapaten utxune bat dago, zerbaitekin bete behar da, euki behar daia,
oso erlazio on bat, eta gaina dena oso hartuta auki barroko zu pertsonarekin, bestela oso komplikatu da. Baita gero jendek superpertzepzio arraro dauka entzule bezala gurea, ze agustet zuk esan zeniala alain. Tolosan zinala behin taberna baten, eta topatu zinala entzule batzukin, eta entzule bak hasi ziala esaten zealdaketa ingo lituzketen programazioan. Pertsona hau, oizea, beste hau, topaztea arazdakize. Eta pertsona horrentzat edo jentzat, gure arten rollo txarra zehola, edo eskinala ondo eramaten. Bai, lau zantzun, bai. Eta ez dezula, bai, zerpertzazio horra daukazun. Pentsatzen zebala zuen artean mal rolloa zegoela, edo. Bai, eta ez dakit hori, bakoitzak bere bizioa aukala baita entzule bezala, eta zene kasutan, asmatzaute entzulea oso inteligente hau, indako saldi badagia da, baina bete iten da. Entzulea, enteratzen da danataz. Baina beste kaso askotan... Nei adibidez esan ziaten, zuri ikustizut ez dakit zeiten, ez dut esango bazpare, ez dakit zeiten, ez dakit norekin da ni pentsatu nun. Ni de pal, osea, nik enukela ningo pertsona honekin edukiontako edo estilontako gaiak iten, baina pertsona horrek adibidez ni ikusten nindun hortan, orduan egia da askotan ze diferentea dan, zuok ezun sentsazioa eta entzule bateko kideikena, egia da. Neri pasatzegat, claro, ja behin horregon eta jakinda, nola konportatzen zaten, adibidez pasatzegaten pila bat, nire lehen guztien etxean egon nintzen aste betez bizitzen, eta iuntzetan beti jartzen ginen irratisa faltzeko eta horan. Eta ninoan imaginatzen, oin egon godia etxen ez dakizer. Eta oin fijo darela superaspertuta, eta oin ez dakizer. Eta nire lehen guztien plan, zela aldozu hori irudik hau, porque horre gotizan nian, beste... Bai, oso ezberdina da nola entzuten dan, eta gero realitatean nolakoa dan. Baina oso guai dago baita, erabere, ez? Bai, baina da rarua, oza, inoez egan pasau. Rea onda oso sartuta talde noregia, eta netzako hain sartuta ontzea flipante dela datu hori, zuzeala jangelako Martinan... Bai, iloba ez da. Oinetzako da, osea, konexio hori hartu dauzaren, ze Martina asko maite deun jangelako langile bat ja jubilatu da. Bai. Baina etorri zinen entzuta, esan zenunen zure ize bazara, esan zen, baina, bi mundu oso ezberdin dira, ez da posible hau familiarteko gizatea. Konexion, bai. Osea, Andrea izan da, EITB full, oso maite etorri zen barruko pertsona. Hori komentatzen ginen, sartu ginela, eso ordi maite eta irurok momentu berdian, eta izan zala, como, pues nada, normal, osea, bizitzan guztia hemen bezala. Bai. Baina gero, bai pentsau jaten superrarua, ze askotan, eta ez dakitan duzuri paso jatzu, nolako beste leku batzutan indozula lan, gero, erekin elkartzen nian harremana da normal, oza, ez da alo, izan zen ere lankidea eta ja. Zuri hori paso jatzu? Karo, bai, baina eskenean, oza, ne ustez gauza da, lanian zaren nian daukosuna harremana, eta gero hortik kanpo, Ja, eski harimara bai asko juten ginen. Agia, bai. Eta goizoko pintxo hiek, Bueno, azkenen hainbeste ordu pasatzen dituzun pertsonakin, gero normala da baita laguntasun bat sortzea, kasu batzutan. Eta aldi beren gu oso horrexea gehala, guantxarik elkarri argizari ematen, baina egia da, oso horrexea geha, zaidez, nik Andoni ez da asko ezagutzen, da topatu ge hiru bider, Alto Festen, Palestinako festivalen eta beste nun baiten ezakorratzen. Eta gaztea sarietan, eta ja eski konfiantza bezala, izketan normal, precisamente gu oso zailak ez geha, jende ezagutzeko eta ezaiteko. Keba. Eta gero, konfiantzian aipatzen zabizela, asko zatezuek gazteako WhatsAppara entzuteko, eske, jendeak pentsatzen dau, benetan jendeak ez da bela idazten gazteako WhatsAppera, eta da flipanti ezen ba jendeak idazten. Zazatozu publikoak. Bai, publikoak asko idazten dau, baina... Aber, erantzuten zuen. Osa, erantzuten zuen parte hartu zuen erekin, porque batzuk dia, en plan, klines y psicólogos. Bai. Oso jende fuertea da. Alain da, tableta daukana. Ni daukat boterea hortako. Iriztez postetan alain esatio, Alain, tus niñas. Mateo tableta, eta begatzen da. Egunero, esan behar da dauket hemen, eskertuko genukela, noiz behinka, gauza honak ebai botatzea WhatsApp bidez. Segie da, jendek daukela kritikatzeko behar bat eta faio guztik ateatzeko esan edet, 3 ordutatik 2 ordu iten baituzu perfecto, inorrek ez du zer esaten. Hoi bai, momentun baten zerbait gaizki esan baldin badezu, zuzena ez dan datu bat eman baldin badezu, bapaten, hasten diemu denak idazten, bai, argizari ematen hor, eta egia da batzutan dara, ostra, baietz, oain txerantzungo izugu barkatu, eta gero askotan, pasatzen zaigu, antenan barkamen askatzea, ze, claro, hainbeste jendek idazten du, esan ez, esan dezuten izen hau ez da bondo, dala, bale, ok, baino, eta ondo esan ditugun beste guztik, hoiek ez die kontun hartzen. Orduan, egia da jendea oten dela pixkat batzutan, gero jende jatorra dago, baino batzutan egia da nik ustet orokorren jendea zuzentzeko rollo horrekin dola. Eta Euskal Herrin bat, nik ustet jendea badala pixkatola
puñetera, zentzu hortan. Eta baina entzulek ezagutza dituzte, eta saiatzen badago futbol munduko datu bat ematen da, hanka sartzen badau, bakizu, evidentemente, daturi gaizke emango dut. Saiatuko gea, baina, barkamena, esan gabe doa, barrundoa. Gaigearen esaten Lamin Jamal gaizki hauskatuta, jakin, hori da ez dakigulako, tipo hori oso ondo, bakegun ordan, precisamente Lamin Jamal bai, baina nizar dakit. Eta gero, gauzak esateko erak eta erak daudela. Zuk nabaritzezu pertsona batek noiz izun zuzenketa bat, rollo honen, edo noiz dan zuzenketa bat, pixkat, delistillo, ez? Bai. Pues bueno, ja, nik uste bai da jakin deula ikudeatzen, eta, hombre, batzutan, paso iten dugu, batzutan ez, askotan, paso iten dugu, zer gira, ja, venga, gaude irratiko saio bat iteko, eta ez gaude, zuk esan dezun bezala, terapia iteko, edo jendei azteko, erantzun, bueno, bai. Agurtu antenan, meze isildu. Eta, bueno, pixkatxoat aurrera itxen juteko, daukagu publikoan galdera bat, eta da, kontsumo itxurak aldatzen darenez, abertzela ikusten duzuen zuek irratixan etorkizuna. Azkenian, hori ez, gaur egun, bai telebista eta bai irratixan konsumo aldatzen doia, bueno, egisa da, ETB-ko irratixak momentu honetan nahiko ondo darela, zango genuan. Batez ere euskarazkok, ematen dunez. Bai. Baina zela ikusten dozuen... Inkestak eta bak izan nolakoak egian, askotan galdera batzu dira, eta hortik atatzen da emaitza bat, baina, barkatu ez. Ez, eta zela ikusten dozuen etorkizun batera, irratixak zela evoluzionauko da ben... Ni oso zaite zait aurre ikustea ze gertatuko dan, zegia ez dakigula, urte pila damazkite esaten baita irratia, telebista ez dakize bukatu ingo die, eta momentu zor jarraitzen dute. Egia da, euskerak badaukela arazo bat, eta da, askotan ez dala errentagarri, euskerazko produktu kiteaz, euskal iztunak oso gutxi gea, esanet, errealitate bat da, eta azkenen produktu bat errentagarri izateko, leku pribatutan oso zaila da. Orduan, egia da, irrati publiko baten guk auskatasun dexente daukeula, eta nik uste iten deula eduki bat, nahiko filtro gutxikin, interesgarri izan daikena baita, eta nik gustatuko litzaiake mantentzea. Ez dakit lortuko deun etorkizun baten hola mantentzea, edo evoluzionatuko dan, ze igual beste formatu batzuk, edo esanet, igual irrati oain ezautzen duen bezala ez dugu ezautuko, baina nik bai uste dut jarraitu beharko luketela olako formatu, zedibez irratie, da merkea, da erresa da oso momentuko zerbait, telebistan adibidez, hori dena askoz gehiago kostatzen da, telebistan filtro gehiago daude, askoz jende gehiago dago, eta nik adibidez, jende flipatu iten du, esaten daunen guk biok bakarrik iten deula 3 orduko saio bat, berez, produktu merke bat da, eta nik ustet, errentagarria izan dikela olako zerbait, etorkizun bat euki dikela. Ez dakit funtzionatuko duen, betiko irrati formatu hortan, edo online, baina nik ustet, irrati bai da zerbait, dala hitza, eta baldin badauzkezu ideia onak, baldin badaukezu naturaltasun hoi, jendek eskertzen dula, baita euskeraz horrelako produktuko kitzea. Niak horretzen ez, unibertsien hasi nintzanen lehenengo mailan jarri zigutela Video Kill the Radio Star. Bai, mitikoa. Tipikoa hori jartza unibertsien, ez da? Bideoak irratia hilko du, ezakitze, eredu bezala. Eta nire galdera, edo hausnarketa behitu gaur egun nun daun MTV, itxi dutela, eta irratiak nun segitzen duen. Orduan, horria zerbait ikusten da. Bai, eta nik uste dut bai horren gisa dela, ustartu itxen dela, zaribez, Euskadi irratia edo Radio Euskadik itxen ditu kamarekin ja saioak, irrati programia kamariak eta niretzak que presión, agunero gombiak segundu jantzita, ez nagun txandalia. Bueno, alal, bai, baina, klaro. Claro, hori. Gero, ja dabil bihurtzen pixka telebista eta ja beste kode bat, eta dakit. Erdiko puntua da oso grisa, ze telebista bea ere asko bai da merketzen. Zifikatzen bazate telebistako saio askotan pandemiaz geroztik bideodeia onartuta dago, eta etxetik sartzen den pertsona baten atal batekin indezakezu kasi 15 minutuko sekzio bat. Hori ere oso merkea da. Beraz, telebista ere asko da gerturatzen formatu xumeago batzutara. Netzako hor badago punto lauso bat edo nahiko grisa denok hor gabiltzana jokatzen eta hor benetan irabazteutenak dira aurre kontua manejatzeutenak. Zazken baten, beti joko dute merkena den hortara eta hor galtzen atako ganak gu izango gaz, atako super itxusi makillatu gabe eta ondo jantzinak. Eta niri itxusi agertzatzen gustatzen. Niri izan, bai harturatzen nau puntu bate arte behintzat, gure saioa adibidez, dena iruditan emitituko balute. Egia da, klaro, jendek ez dakila gu nola gauden 3 ordutan zehar. Eta askotan,
gu bi bakarrik gea, eta dauzko momentu batzuk, daudenak, hola, botata, ez dakize, aurpegi txarrakin, gino gero egia da, jadokula txipa, mikroa irikitzen danen, gure jarrera zein izan behar dan, eta nik, zalantza dauzket, gai izango gineken, oain gauden bezala, eta bi pertsona izan da, eukitzen 3 ordu kamera bat aurren, gu grabatzen, eta azkenen, bai aldatzeizu zure laniteko erapila bat. Eta programan esentzia igual da. Claro, eske, ikustet, gure saion esentzia bai dala pixkat baita hoi, ez? Azkenen, guk sortzen deula bere magia, ez? Eta entzulei ematen diegula gauza bat, gero askotan igual ez dana, errealitateaz, igual gu gaude irudin ikusiko balitz, beste gauza batzukiten, beste rollo baten, baina badakigu, irikitzen danen mikroa antenan ze transmititu behar deun, ez? Eta hori nik uste irudikin bai galtzen dela, ze azkenen horrezin ezin da eskutatu ezer. Guztiz. Bueno, nik uste dut ja eman jaula pare bat buelta asunto da nahi, eta jolasteko momentu aldu dala, ez da, Ando? Nik uste dut baietz. Así que, aurrera erronkadia. Aurrera. Erronkadia. Bueno, bikote, gaur ekarri dugu joku bat, dala nordanor, edo ze daukat nire buruan, edo gauzia da, hemen daukogula pertsona bat, objektu bat, leku bat, vale? Eta zuek jumia esate galdera keitzen bai edo ez erantzuna daukena, hau da, pertsona bat naiz, gizonezkoa naiz, bai ez, hori da. Eta zaiatu bi esate asmatzen. Vale? Orduan. Abole aukeratzeko erak, no? Hau batei, eman? Vale, zu izango za hau. Ikusi behar ez da? Eta zuk asmatu inbiozu. Eta zagarre da, kopetan. Hori da. Eta hori zure. Bida euskate, Bai, da tapatzeko. Erakutsi kamerara. Hola. Bale, zeinek nahi dago hasi. Venga. Pertsona naiz? Ez. Hori da. Claro, animali bat naiz? Ez. Leku bat naiz? Ez. Pertsona bat naiz? Bai. Liburu bat naiz? Ez. Euskalduna naiz? Bai. Gauza metafisiko bat naiz, nizerakit? Ez. Zer gauza konkretu. Osea, hoi... Irratiko langile bat naiz? Ez. Ez. Hoi momentuan ez behintzat. Vale. Osea, enaiz ez pertsona, ez lekua, ez... kolore bat naiz? Ez. Komertzea pixka datinatzea, hola jartzen mazea, ez du balio. Musikari bat naiz? Ez. Euskalduna naiz? Ez. Eza pertsona bat. Ja, baina igual Euskal Herrian dago. Euskal Herrian badago. Euskal Herrian nago, bai. Badago. Naturan nago? Ez. Telebistan lan egiten dut? Bai. Gizakiak eusten duen zerbait da? Gizakiak eskura duen zerbait da? Bai. Segitzen dut. Erreiten da? Ez. Emakumea naiz? Ez. Gauzak errazten dizkit? Bai. Honekin egunerokotasuneko gauzak errazte dizkit. Tresna bat naiz? Bai. Hori da. Bai, tresna bat. Tresna bat naiz, gauzak errazte dizkit honek. Bai, ez da? Bai. Txora bera. Bueno. Bai. Gasolina gardu. Zema galdera die pertsonako. Karo, baiezkoa ez duzu makoitzen, segitzezu galdetzen. Bai, hola da. Bai, no? Nikola golatzen dut. Bai. Ara boni gartzen. Vale. Albistegitako aurkezlea? Ez. Ez. Etxen daukat? Zubadakizu. Nik ez dakiz erdan. Esango neban izet. Ez dut uste. Ez. Vale. ETV-ko saio bat aurkezten dut? Bai. Vale. Esango dut zine izen? Bai. Claudio Landa? Bai. Toma. Zea, Azkar. Ja, pentsatu ETV-koa, ez da albistegitakoa jarriko duten begizagun bat. Bai. Vale. Asmatzen zaila naiz? Ez. Aniguain baita boteik, ez? Vale.
Etxen igual ez daukatzen ez ez da? Ez. Eskola garaiko zerbait naiz? Ez. Da zerbait? Gaztean da, o? Bai. Bale. Mikrofonoa naiz? Bai. Oso ondo, bueno, bastante ondo, ez? Bastante askar gainera. Bastante atinau. Bueno, nahiko askarra izan da gaurko jokua, baina nik uste ja azkenengoa hartu. Ekarri dituzu irratiko bi, claro, zen aizue. Ondo pentsauta. Bueno, azkenengoa eta txera goiaz. Azkena eta etxera. Bueno, bikote, beti bezala itzen ditugu hiru galdera rollo bronkano. Eta lehenengoa da, zein da agendan daukazuen pertsona famatu edo ezagunena zenbakisa eta zera lortu duzue? Lamin Jamal. Ezagunena. Bai. Ezagunena famatuena dola. Ezagunezakit. Ni bauzkatola, espainoko artista batzun telefonok, baina... Amaia Monte. Asizianen ez zian oso ezagunak. Eta orduan telefonoz entrevistati nauei, eta guain derrependi igual ezagunak dianak. Ja. Eta baneukan lehen zetan ganana. Broma! Eta Lola Indigonare, bai. Ez dakitena da. Behina da, edo managerna. Ez, uste, behina zala. Behina propioa. WhatsAppia megiratu. Eta zuria, alain? Ez dakit, hor dauket mobila behatuko, Bai. Ez, meia telefono zalatuko zuten. Baina lehen egia da banitula, lehen... Que fuerte, bueno, Euskal Herrikok, Eta Euskal Herrikoak, pues, isadanak, ez? Ezagunena, zein da ezagunena, Euskal musikare ezagunena, pues, peio repara. Bida, zein dauketen nik. Andrea González. ¡Hala! Aiora. Ikonika. Total. Ez dakiz eitik, baina, bueno, imaginatzen dut gazteako Claro, seguramente. Bai. Karlaneko lekarzetekin eta gordetzaitu bero telefono zenbakik, eta Euskal Herriko musikari. Bai, musikari pila bat. Denak, edo denak. Eta aktoriak dabe, bai, eukiko zue. Bai. Seguru. Itziarrituño, pues itziarrituño, igual ezaguna, ez da? Itziarituño. Eta zenbat diru gaitxik jarriko zineten leku publiko batian biluzik. Imagino, kontxan. Galdera hauek beti ditugu bazkaltzen, Miramonen, gure artean, eta gure teoria da, daneako daola prezio bat. Bai. Orduan, galdera suma da hori. Biluzik, leku publiko baten zema denbora. Kontxan 2 ordu. Kontxako paseuan 2 ordu, eta jendia paseatzen aurrera atzera, eta zu hor. Ostia, 2 ordu asko. Zu horretzan da. Nizango aliz 2 minutu prezio kompetitibo engo nuke. Venga, 2 minutu zenbate gaitxi. 2 minutu engo nuke, tapatzea daukateta hola, bai, no? Ez. Baina tapatzea eskukin da? Ez. Como Dios te trajo al mundo, hor. Venga, esan dezaket erronka baten parte naizela, ez da jende esan dezaioak. Eta huiten naiz dirua gati. Vale, esango nuke 5.000. 5.000 2 minutu. Ez, txontxo, oso merke da hori, ez da? Ez hori zeman ontzun. Merkea, nik gutxo esan manun. 10.000. 10.000 2 minutu. Esan manun 2.000, 3.000, loko zen. Hola. 2 minutu bebai. Kontxa fortea, kontxa, 2 minutu dotea. Jendeak grabatu iten du hori. Bira, pirau hau ez da. Claro. Gainera ezagunak izan da. Ez da berdin, igande baten jutea edo astelen baten goizeko 8:00, claro, eske... Claro, ja. Osea... Bueno, baina presioa jarri da behintzat. Merke ez? Zuek? Merke. Nik ez dakizan. Nik ustote geixau. Ja, gu igual, irratiko langilek izan da igual, claro. Katxeigo harko genuke. Baina ikustako modun gaude, ez da? Nire egin. 6 zifra. Bai. Ordu bat. 6 zifra. 6 zifra bizen pasa, 1.000. Ordu bat. Osea, 1.000 gatik gauten naiz egun oso bat, nahi bazu. Puestos a pedir... Claro, es que bakizu ordu baten zenbat bideo argazki aldotzuen egin. Horrek balio da, güey. Jarri daula, bai. Es que imaginau. Exclusiva. Bueno. Deo jendea zuiten da hortaz. Bueno, a ver, zuke son 10.000 euro, o sea, 2 minutu, o sea, que en proporción, antzerakua da. Guretzako bain drama dana, gero mendik 2 hilabetetara jende aztuin da. Hor garramatzea zu biluzik eta hori da. Total. Gero entuko da terianak berriro, eta jaztuingo dira. Reseteo. Azkenengo galderia, zen eixo zuen WhatsAppeko elkarsketa danak erakustia, ala zuen bizitzako momentu lotxagarri batekin telesail bat itxia. Ai, be... Eta, super pop. Eta zela dituko zen. Be aldea. Hori badago. Ez dakit. Ez zai, galdera, ez dakit. Zuk zen aixauko zinuan. Nik uste telesel bat itea, ez? Horrek baita gaina katxea mate izu, guai dago. Gero promo... WhatsAppeko
nire elkarrizketa guztik erakutsiko bali, segurazki kanzelada eta igual lanik gabe. Ui! Danak, esan ez... Gaur, fijo, mobila lapurtze dutzuela, irakurtzeko. Aizakit izena, Bueno, bai zaila da hori. Bai beste bat akutzeko. Bueno, baina ondo. Eta haukoguna da galdera pozoitxua, bale? Joder. Zema sekzio dituzu, Pila bat. Galdera pozoitxua da aurreko ataleko egonbidatuak idatzitako galdera bat zuentzat, eta gero zuek lako... Eta bazekin egonbidatu horrek... Ez. Bai, zuek zinetela bai. Zein note da egonbidatu hori? Hemen txauko zuek galdera. Zein da azkenengo egonbidatu? Azkenengo egonbidatuak zan zian Arrate Bergara pelotaria. Bale. Eta Nekane Muñoz. Dagoela hor, lanian. Goienako da. Zer hartu izan edo esan? Esan. Esan izan dituzun gonbidatuetatik gustokoena eta aspergarriena. Esan dituzun gonbidatuetatik. Zuek eukidozen gonbidatuetatik. Guk saioan izan ditugun gonbidatuetatik gustokoena eta aspergarriena. Guk badakizue daukugula modus operandi bat dala saioa bukatzen danen lobotomizatu iten gea eta azten gea zein pasadan gure programatik eta dena, orduan eniz gogoratzen baina bereziki gogoratzen esango nuke eta justo ateazunez bere kontaktua agendan Aiora ikonika oso pertsona berezia da oso jatorra da igual lehenengo impresion ikustezu behat ez dezu ez dakit matu du pertsona karakterrandiko pertsona da eta oso zaila dela baina gero ezagutzezu eta super xamurra iten zait beti gauzakiteko prest dao eta bere bizitza pertsonala gehiago ezagutzeko gogokin gatzen gabeti ze bere afizio kontatu ahala irutze zaigu hor gehiago raskatu daiteken pertsona bada hola beraz nik usteet divertigaren ez dakitan hitza edo bueno ez nola gustokoena gustokoena Aiora Renteria egia da ze gaina bai da pertsona bat, ezuk esan dezu bezala, oso serio ematen duna eta mitika da Euskal Herri mundu guztik ezautzeu, baina oso gutxik ezautzeu dute benetan nolakoa da. Eta guk gungea, urte hauetan zehar, beha pixkat hobetu ezautzen, pixkatola raskatzen, eta zoazenen ezautzen bere inguruko datu batzuk gehiago nahi dezu jakin. Egie da. Que fuerte. Eta aspergarriena, esango nuke gauzak modu oso begibistakon saltzea atortzen dian oie guztik. Ja, datorrela bakarrik promozionatzera bestixa dozedia dana lakoa. Hori asko hartatzen da, baina nik euki ezaket, lortu ezaket jendeak helburu bezala eukitzea promozionatzea tortzea, baina aldi beren bazterrei berria eskintzeko asmoz etortzea. Gertatzen dana azken aldin gauza oso artikulatua daudela, oso diseinatuak eta promozio bide batzu daudela ja oso ezarretakok eta gu jabakigu gutxi gara bera perfil hortako jendeak zer esango duen elkarrezetetan. Da horrek asko aspertzen gaitu. Eta askotan nahi du jende gazteak harri, musikan hasi berria dana, ilusioekin datorrena eta horiei entrevistakin. Esan berra dago, baita besteekin ere oso guztua daudela, ze ja ibilbide luzeko artista da dia, eta horiekin ere... Baina, esan egie, ez gaude bate guztua, diskursoa erabat ikasi etortzen dien horiekin, eta naturaltasun falta sekulakoa duten horiekin. Zegia da, igual, ez autu ditugula musikari asko, etorri dienak, hasiera baten, beraien astapenetan, super jator, super ondo, eta ja, ibilbide bat dauketenen, eta beste maila baten egon dienen, bapaten, ez dezula, pertsona duzin da. Baina ez igual arroputz bezala etorri dielako, baizik eta etorri dielako, ja, dena superegituratuta ezin izan mendikatera, naturaltasun falta ikaragarri batekin, diskursoa errepikatzen denbora guztin, burun zeuketen hoi, eta zuk azkenen galdetzen diezunen zerbait, eta erantzute izutenen A, galdetzen diezu beste zerbait, eta erantzuna da A, basatezu, hau esateko, zakit, bai, edo prentxauar bat bidali, eta jazta. Egek ere sufritzen nahi diala, gonbidatu ere profil hortan sufritzen nahi dira. Guretzako bida, daukate buruan pelikula montatuta, eta gero hori ejekutatu behar dutenen ez daude eguneko egun gustora, baina uste dute hori tokatzen zaiela. Netzako arazoa da, zuk aztari bezala, zuk baldin badakizu gonbidatuak zer entzungo duen, hori aspergarria da. Hombre, eski zuretzat baldin bada publiko antzat bai. Eta azkenian horra gonbia segondo pasatzea bai, ez? Eta baita ilusio ez galdu inoiz, ilusio puntu hori, hor da oxarma, eta hori, lehen esanetan, entzula kontuatu iten da gauzaketaz. Pertsonak ilusioekin da honen, eta vibra hori erakusten duenen, hor da netzako kimika propio. Eta noski, zu etorri zaitezke saltzea zure produktue, zure diskoa, zure kontzertuk nahi ezun guztie. Baina saltzeko
egiteko eta saltzeko erak daude. Esan nahi dut, azken finen, etortzen baldin bazea, lasai zure gauza kontatzea eta guk galdetzen dizugunoi erantzutea, de lujo. Aldiz etortzen baldin bazea, super gauza itxi batekin eta zure diskursoa saltzea baldin bada zure helburu bakarra, eske guztitu aspertzen gea. Gaina, damazki gurte pila bat, badakigur jendea zerroiotan dagoen eta usaitzi ditugu lehenengo minutu. Atetik sartzen dagoen momentuan badakizu. Orduan, bueno, nik bai eskertuko nuke naturaltasun pixkat gehiago, batez ere jendea gonbidatu bezala etortzen da. Azken finen, nik uste gu naturala gehala, hoi dala gure saion xarma. Ziritzea bukazu, gonbidatu bezala naturalak izan gara edo. Bai. Gonbidatuak berba indabe eta edukisa mandabe. Bai. Ezki hori dako zu, azkenengo minutu bat zuek nahi da zuenan inguruan promo itxeko. Promoa? Bida, bale, nik promo ingo dut San Bingo musikala saltzeko. Bai, ze dauket, Alexander Padilla eta Juan Urreta Bizkaiakin daukeu bingo musikal bat, dala, guk jartzei dugu 80 zenbaki, eta zenbaki bakoitza dago kanta batekin lotuta, eta orduan da bingo bat, baino zenbaki bat ateatzen da horrekin lotuta kanta bat, eta jendek kanta hori entzuten du, balio du, dantzaiteko, ondo pasatzeko, probak iteitugu bingon zehar, eta ez da jendek uste duen bingo musikatu bat, ze bingo musikatu asko ikusi ditugu eta gurea, esate dizuet, beste rollo badala. Dala, festa, azkenen, juerga nahi duen pertsona batek, gure bingon juerga daukiko du, bingoa gustaren zaion pertsona batek baita daukiko du, eta dena nik uste ondo gustartze ditula. Eta noiz itxen dozue edo zela? Jende kontradatzen gaitunen. Bale. Orduan, kontradazioa zabalik. Bai. Danak sare sozialetara jun, eta... Hori da. Badauzku batzuk lotuta, baino egon geha adibidez EHUko festan egon ginen, eta leku askotan egon geha, baino benetan jendek uste duguna, baino hobeto dago. Oso divertido. Igual ez da ondo nik esatea, baino... Bizpairu aldiz ikusle bezala, abestuet, bingoan, dana indete, full, eta oso divertigarria. Zebida, gauza esango dut, askotan igual, udaletxe batek... Ligatu inun, Samarru. Baitu, oza ganerako balio da. Bai, ez, udaletxe batek askotan igual esatu dula. Ez dakit ze festako musikari baten kontzertua. Oso ondo da, hola, ez dut nahi hemen esan musikarien kontzertu gaizki honik, baino askotan, jendea juten da kontzertua, eta da ondoko kinitzeiten, gabe eta bueno, pues ikuste dituzu 2 kantu eta ondo, baina igual kontzertu oso bat pixka aspergarriten zaizu kasu batzutan. Eta adibidez gure bingon, gauza, produktu ezberdin bada era bat, baina bai daukezu hoi, denbora guztin zaudela adi ondoko kineize ondo pasatzen, baina eraberen ez dezu deskonektatzen, eta bai da nik ustet produktu bat, igual herriko festa batzutan eta, eske, super ondo sortzen. Bai, show bat, azkenia. Bai, show bat da. Nos gusta. Bueno, zuek, honekin bukatzen da gaur bat, ala. Zaken du izutibon minutu ezuk promo iteko. Retuit. Birtxio, fab, ados. Eta dano katzaldero ikustera guza iua, bai? Ikusi baino entzun igual. Bueno, ikusi zuen izta ikusten dugu, orduan, zuenak ere bai, eta zuen bidaiak eta zuen historio guzti. Bajarraitxo guri bai, Danian, eta horrengo zaioan ikusiko. Eskerrik asko gomidatzeagatik. Zuei. Agur. Arte.